Sarin Napudarampil, arratsaldeon. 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 Sarin, lehenik eta behin jakin nahi dugu, ea zure izena bizenak ongi ahoskatu ditugun? Bai, Sarin Naduparambil. Naduparambil. Eta badu esan nahirik? Bai, hau da gure etxeko izena, normalean hemengo baserrik dauka izena, horrela da nire hizkuntza nire herrian ere. Nadu esan nahi du erdikoa, eta parambil da lekua. Hori esan nahi du erdiko lekua. Erdiko lekua edo, bueno, gaur etorri zara hemen erdigunera etorrita zaude eta euskeraz gainera, eskerrik asko etortzeagatik. Noiz iritsi zinen zu Indiatik Euskal Herrira? Euskal Herrira zuzenean, zehazki duela 6 urte, hain zuzen ere Iruñera. Eta lehen ni, bai, Madrilen bizi nintzen 3 urte, apaizgintza bukatzeko, eta gero Iruñean 2 urte, eta gero Errandirian, eta orain Leioan bizi naiz. Eta onera etorri aurretik, zuk bazinuen Euskal Herriarekiko jakintzarik edo entzuna zenuen? Bueno, ni txikitatik Barcelona zaie izan nintzen, eta horregatik batzuetan Euskal Herriko taldearen izenak, eta batez ere Bilboko Atletikaren izena, entzun da daukago. Ezaguna da, ez da? Ba, ezaguna da, eta urte honetan nolako posta ematen dugu. Aurten gustora zaude orduan, ez da? Bai, gutxienez, urte hona izan da. Egontzara San Mamesen? Tamalez ez, baina Donostien bai. Esan diguzu, beraz, orain dela 6 urte etorri zinela lehen aldiz Iruñara. Bai, bai. Noiz erabaki zenuen zuk euskara ikastea? Bueno, ni Erranderia iritsi nuenean konturatu nintzen, bai, euskara ere kalean jende asko hitz egiten du eta beharrezkoa dela, bai, batez ere bere kultura ezagutzea eta batik bat bere historia ezagutzea eta bere, bai, azkenean hau mundu berri bat irekitzen dugu eta hori dela eta bai, horre, poliki hasi zen euskara ikasten. Eta euskara ikasten ari zara, prozesu horretan gainera, oso ondo ari zara, euskaraz. Orain ari zara, ega ateratzeko edo ze bat titulu ateratzeko bidea. Bidean nabil, eta ni maizpiden bizi naiz, astean zehar, eta bai, ikasten ari naiz euskara. Eta nondi datorkizu bazuri hizkuntzak hain azkar ikasteko abilezia eta trebetasuna? Bueno, ezakitak egunero, bai, ni adibidez euskararekin egunero zerbait irakurtzen edo entzuten saiatzen nahi naiz. Eta, bai, adibidez Indiako jendea normalean gutxienez 2 edo 3 hizkuntza ikasi behar du txikitatik. Eta horrek ere niri lagundu didate. Bai, ze Indian 1600 hizkuntza badirela esan diguzu. Bai, Indian zehar, bai, hizkuntza eta dialektuaren artean, bai, eta batik bat 18 hizkuntza ofizialak daukagu, eta besteak ez da ofizialak, baina bai erabiltzen dute eta bai. Zure ama hizkuntza zein da? Nire ama hizkuntza da Malayalam, guk Malayalam esaten du, eta baina euskaraz eta gaztelaniaz Malabar esaten du. Malabar da malabarismo handik datorki, bai, izen hori. Hala, begira. Eta euskararekin topatu duzu loturarik? Bueno, gutxienez daukagu ama, nire hizkuntzan ere ama esateko ama esan da. Bai, hau da, bai. Izpolitxa da gainera, Izpolitxa da gainera ama, bai. Bestetik Indiako hizkuntza gehienak sanskritik etorkitakoak dira. Eta zuk zenbat hizkuntza hitz egiten dituzu? Bueno, Indiako gutxi gero bera 3 eta gero ingles, eta gaztelania eta orain euskararekin nahi. 6 hizkuntza beraz, hortxe. Gutxi gero bera bai. Badago euskaraz bereziki gustatu zaizun hitzik edo esamolderik edo zerbait? Bueno, ni maizpiden adibidez erabiltzen du asko esamoldeak, adibidez, zalditik astora, horrelako esamoldeak, bai idazlan eta erabiltzeko eta bai hizketan ere erabiltzeko. Bai, eta tximeleta, zintzilakatu, horrelako hitzak ere niri gustatzen du. Gustoko dituzu. Nolakoa da orain zure egunerokotasuna, eguneroko martxa Euskal Herrian? Esan diguzu maizpide
hizpide. Bai, azkenean ni hau barnategi bat da, beraz, astean zehar ni barnategian dago, eta asteburuetan adibidez ni Leioako azkartza eskolan bizi naiz, eta bai, daukagu larun batean edo igandean elkar bizitza daukagu, adibidez eskolako umearekin horrelakoetan, partzen hartzen dut, eta gero igandetan meza eta katekizia ere ematen dugu, bai, euskeraz, zeren eta ikastetxe hori euskeran do. Beraz, zeu ari zara mezak euskaraz ematen? Bai, batzuetan erderaz ere erbiltzen du, adibidez homilietan, baina bestela gehienak euskara saiatzen ere naiz. Eta hortik kanpora, zure euskaltegitik eta zure lanetik kanpora, euskal kulturarekin edo gure herriarekin konektatzeko beste aukerarik izan duzu? Bai, gu normalean adibidez, maizpidetik hilabetero daukagu txango bat, adibidez Euskal Herriko kultura ezagutzeko, adibidez, hilabete honetan segurara joango gara, adibidez hori ikusteko, eta joan den hilabeten joan ginen txillida lekura, eta bai, hori ezagutzeko, bai. Horrelako aukera dugu. Etorkizunera begira, hemen Euskal Herrian gelditzeko asmo duzu edo oraindik ez dakizu? Bai, gutxienez euskara ikasiz gero, bai, aprobetxatu behar du. Gustatu zaizu Euskal Herria? Euskal Herria, bai, gustatzen zait, zernetan nire herria ere oso berdeak dira, eta itxaso ondoan dago, eta Euskal Herria bezalako zue itxasko, eta berdea. Emaiguzu inbidia pixka bat kontatzen hasi zara, nolakoa da zure eskualdea, zure herria? Bueno, nire eskualdea azkenean estatu txiki bat da, bere izena Kerala da, baina nire hizkuntza bezala, euskeraz eta gaztelaniaz Malabar ere deitzen da. Eta gu daukagu 3 zatia, bat da kostalde, beste da lauta da, eta azkenean mendialde ere daukagu. Eta esan diguzu, Indian, zure herrian, eskerrak emateko ohitura gehiago dagoela eta isiltasun gehiago ere badagoela. Hori faltan botatzen duzu? Bai, batzuetan, isiltasuna agian hemengo egun gortasunean, agian gu gero eta azkarragoak dira eta bai, hori azkenean abaritzen du. Sarin, zure ama hizkuntzan nola esaten da agur eta eskerrik asko? Eskerrik asko esaten du nandi eta shubham. Nandi da eskerrik asko eta shubham da diozu esateko. Nanhim, orduan? Nandi, bai. Nandin shubham. Bai, shubham. Nandin shubham. Oso ongi, mil esker Sarin bisitagatik eskerrik asko eta jarraitu euskara ikasten oso ongi ari zara. Eskerrik asko. Eta zorte hon azterketarekin, azterketa horrekin. Batez ere.